Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin bele Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur urriaren 18 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Astelehenean hasi zen 26/11 sumarioko epaiketa. Gaizka Likonak lehenengo egunean deklaratu zuen eta Zurineko Genolak eguaztenean. Bi lekeitiarrek euren jardunak guztiz demokratikoa izan dela esan zuten epaiaren aurrean, eta aurrera begira ere militante aktibo izaten jarraituko dutela esan dute. 40 gazte daude auzipetuta 26/11 sumarioan. Horrela ba, asteon Espainiako Auzitegi Nazionala Euskal Herritarrez bete da beste behin ere. Gaizka Likonak astelehenean deklaratu zuen, eta besteak beste, bere egitekoa guztiz demokratikoa izan dela esan zuen. Estatua interpelatu ostean, Euskal Herriaren askatasuna helburu duela esan eta jardun politikoagaz jarraituko duela berretsi zuen. Gogenolak ere adierazpen berak egin zituen. Militante aktiboa izan naiz eta izaten jarraituko dut, esaldiarekin amaitu zuen deklarazioa Gogenolak. Gazte independentisten aurkako epaiketa asteon hasi bada ere, datozen hileetan ere aurrera jarraituko du epaiketak. Hurrengo saioa urriaren 24an izango da. Eta epaiketa batetik bestera jauzi egingo dugu, izan ere atzo 55/02 sumarioko auzipetuen aurkako epaiketa hasi zen Espainiako Auzitegi Nazionalean. Horretan Isa Mandiola markinarrak deklaratu beharko du. Eta beragaz batera, Ondarroa, Mutriku, Lekeitu eta Markina Semengo herriko tabernetako ordezkariak ere epaiaren aurre jarri beharko dira. Datozen hilabeteetan, 100 lagun pasatuko dira Espainiako Auzitegi Nazionaletik. 35/02 sumarioak esparru handia hartzen du. Izan ere, auzipetuta dauden herritarrez gain, bertoko herrietako, herriko tabernetako ordezkariek ere deklaratu egin beharko dute. Horiek horrela, Isa Mandiola markinarrak azaroaren 15ean deklaratu beharko du Madrilen. Hilabete berean, Mutrikuko Zubixa herriko tabernako ordezkaria ere epailaren aurretik pasatuko da. Hilaren 25ean izango da hori. Urtez aldatuta, urtarrilaren 15ean, Lekeitioko Galarrena Kultur Elkarteko ordezkariak deklaratuko du. Azkenik, bertokoekin amaitzeko, otsailaren 12ean, Markina Xemeingo Amaiur eta Ondarroako Uxola Kultur Elkarteetako ordezkariek deklaratuko dute. Edonola ere, auzipetu guztien zerrenda eskuan hartuta, epaiketak luze joko duela aurre ikusten dute. Eta gaiz aldatuz, joan den zapatuan Markina Xemeinen egin zen urriko azoka nagusia arrakastaz eginda beste behin ere. Herritarrek ondo pasatzeaz gain ekoizleek gustura geratu direla esan dute. Bada orokorrean, azokak erantzun ederra eduki duela esan dute antolatzaileek. Zapatu goizean goiz, hasi zen jente mugimendua Markina Xemeinen. Zelai bueltan, ekoizleen postuak, artizauenak eta hainbat elkarterenak egon ziren. Aurten, mairik onenaren saria, Patxi Baskaran markinarrak irabazi du. Euskadiko Blonda Akitania txapelketari dagokionez, hainbat sari banatu zituzten antolatzaileek. Intxaminazio produkturik onenaren eta emerik onenaren sariak Luzia Orbegozo Azpeitxiarrak irabazi zituen. Ar onenaren saria, Arrietako Iturbe anaiek lortu zuten. Azkenik, ganadutegi onenaren saria, Jesus Kortabarria Atxabaldarrak jaso zuen. Bestalde, aurten estreinako egin den txahaldaztaketak erantzun ona eduki duela esan dute antolatzaileek. Ondarrako bigarren Marabiki Sormen Festivalak momentu ahaztezinak laga ditu. Jaialdiaren amaieran ikusentzuleak antolatzaileak eta gonbidatutako artistak sentsazio honekin amaitu dutela esan dute. Iazkoa hunkigarria izan bazen, aurtengoan Marabilik jauzi kualitatiboa eman duela esan dute antolatzaileek. Orokorrean jaialdia pozgarria eta magikoa izan dela esan dute antolatzaileek, baina iazko jaialdia gazalderatuz, aurten kalitatea asko hasi dela eta kanpoko jende gehiago etorri dela gaineratu dute. Parte hartzaileak ez gonbidatuak ere pozik agertu dira festivalera etorri izanagatik.
Kirmen Uribe idazle eta Marabillako antolatzailearen esanetan, Marabili sekula egon den festivalik bereziena dela esaten zuten mezu asko jaso dituzte. Bide beretik, Ondarroa oso herri berezia dela iruditu zaie gonbidatu asko eta askori. Bateko eta besteko mezu baikorrekin, Marabili Sormen Festivalak urrengo batera arte teloia jaitsi du. Markinas Hemengo Barroetako zubia eraikitzen hasteko baldintza agiria onartu du Markinas Hemengo udalak. Erabakia joan den asteko osoko bilkuran hartu zuten. EAJ alderdia pozik agertu da, izan ere horien esanetan zubiaren proiektuan logika nagusitu da. Orain artean, hainbat oztopo eduki ditu udalak Barroetako zubiaren eraikuntza gasasteko. Baina orain, baldintza guztiak beteta, eta hirigintza batzordean baldintzen agiria adostuta, aurrera doa proiektua. Danetara, 1.300.000 euroko aurrekontua edukiko dute beharrek, eta hasierako kalkuluen arabera, 14 hilabete iraungo dute. Madrilgo gobernuak ezarritako lege baten ondorioz, orain arte udalek ezin zuten soberakineko dirurik erabili. Beraz, ezin zen zubirik eraiki. Orain ostera, foru lege baten bidez, diru hori erabiltzea baimentzen da, inbertsioak urrengo urteetako gastu gehigarririk suposatzen ezpadu. Beraz, foru lege horri helduta hasiko dira zubia eraikitzen. EAJ alderdia pozik agertu da, euren ustez zubiaren proiektuan logika nagusitu delako. Dena dela, azken urteetan proiektuaren kudeaketan udal gobernuak edukitako jarrera kritikatu du. Urtebeteko atzerapenagaz Ondarroako eguneko zentroa azaroaren 4an zabalduko dute. Dagoeneko zenbait plaza erreserbatuta badaude ere kudeaketa eta mantentze lanak esleitu gabe ditu oraindik Bizkaiko Foru Aldundiak. Zentroa zabaldu aurretik udalak herritarrei eraikina barrutik erakutsiko die. Azkenean ere, Ondarroako eguneko zentroak ateak zabalduko ditu. Irekiera eguna azaroaren 4a izango da. Sergio Murillo Bizkaiko Foru Aldundiko arduradunak hitza eman dio Ondarroako udalari. Hasiera batean, udal gizarte zerbitzuetan eguneko zentroa erabiltzeko eskaera eginda daukatenekin hasiko dira lanean. Gainera, eguneko zentroan leku eskatuta daukaten erabiltzaileei eraikina erakutsi nahi die udalak irekiera egunaren aurretik. Horrela ba, herritarrek bertatik bertara bisitatu ahalko dute eguneko zentroa. Eraikina zabalduko dela jakin bezain pronto, herritar askok eta askok poza agertu dute. Eta asteburuari dagokionez, asteon begirada Ondarroara eta Markinas Hemenera bideratuko dugu. Izan ere Ondarroan bihar judo topaketak egingo dira. Markinas Hemenen ostera Gari musikaria kontzertua eskainiko du bihar. Eta asteburu osoan Atxondo auzoko jaiak ospatuko dituzte herritarrek. Kirola izango da bihar nagusi Ondarroan. Judo taldeak topaketak egingo ditu eta Frantziako, Legazpiko eta Arrasateko beste judoka batzuk ere etorriko dira. Goizean eta arratzaldean teknika ezberdinen erakustaldia egongo da Saldupe kiroldegian doan. Bihar baita ere, Aulestin, 8. ermitarik ermita mendimartxa egingo da. Horretan, 760 pertsonek hartuko dute parte. Bestalde, bihar Markinas Hemenen Gari abeslariaren kontzertua egongo da, Uagon kulturgeunean iluntzeko 8:30. Eta bihar hasi eta domekar arte, Atxondo auzoan Santa Teresa jaiak ospatuko dituzte. Batean eta bestean, aspertzeko tarterik ez da egongo, beste behin ere Leartibai eta Mutrikun. Gaurko zauze izan da dena eta albistegiak azamaitzeko zorion agurrei egingo diogu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barri horre zuekin egongo gara.
Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik, asteburuan auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zela urtek betetzera, aita